Kaixo, gaur zuzenean EITB-tik Antonio Errezerekin gaude. Antonio Erreze, zer modu zaude? Oso ondo nago eskerrik asko. Non egiten duzu lana, Antonio? Itsaskitegi batean egiten dut lan, eta Antonio Erreze marinalistak ez dut arraina garbitzen. Zena zure lagun mina lakazabetina? Delfin, Enrique Pastor da nire lagun mina. Non egiten, gustatzen zaizu zure lan egitea? Bai, denak oso lagun onak dira eta langile bikainak. Hau izan da dena gaurkoz, eskerrik asko gurenean egoteagatik. Aio. Aio zuri. Kaixo, gaur zuzenean EITB-tik Amador Ribasekin gaude. Kaixo, Amador, zer modu zaude? Ondo, eskerrik asko. Aurten zenbat denboraldi egin dituzue? 10. denboraldia grabatzen ari bera. Eta ezin izango da ikusi telebistan azaroa arte. 10 denboraldi egiteko amakasta handia duela telesari. Espero dut horrela saritzea. Eskerrik asko, gaurko jabukatu da. Agur!